Zerbezak bera eta izuzko hankak altzatu askora, gero afaltzen txokora eta kantatu baldor bat, baina etxaiek hartuta eraman zintuzten laizter zulora. Oraindik bada ganora, gaur jaia egongo da, zure herrira berriro ere, ongi etorri jago bat. Zure herrira berriro ere, ongi etorri jago bat. Lehenengo esatea, hauen guztietzat izan behar dela omenaldirik handiena eta gaurko eguna batez ere eurentzako dela. Gogoa daukat, pasadan domekan, Jaengo espetxean dauden kideak agurtzeko unea, benetan ukigarria. Eta errekaldua eman ziaten, zui guztioi bezarka handi bat emoteko eta animo pila gure herriaren askatasunaren bidean jarraitzeko. Lortuko dugu herri honen eskubideak errespetatuak izatea eta gure herriaren askatasuna eta independentzia lortzea. Hortik etorriko da konponbidea herri honen eskubideak errespetatzen eta herri honi hitza eta erabakia moten. Gatzak, Jaenen kidea, pasan asteburuan 27 urte bete zituen espetxean. Eta hainbeste urtetan, egunero erakusten duen duintasun, indarra eta animo, hori da euskal preso politikoen kolektiboak egunero erakusten duena. Gogoratu nahi ditu, han Jaenen utzitako kideak, Berangoko presoak eta orokorrean etxetik kanpo dauden borrokalari guztiak.
badakit eroletzekoak hemen daudela, eta besarka handi bat eurentzako. Eta amaitzeko, besarka eta eskerpila etzekoi lagunei urte guzti hauetan eman diaten babesa eta laguntza gaitik, eta orokorrean zuei guztioi besarka eta eskerrak eman egizizuen. Aurrera jarraituko du beti herri honek irabazteko gana daukagulako. Lortuko dugu eta esaldi batek esaten duen bezala egun bat gutxiago geratzen da gure herriaren askatasuna ospatzeko, orduan bai niko dugula jairik ederrena. Animo eta aurrera bolien, hau paso!